hastera doa. Tik-tak, tik-tak. Motorrak berotzeko momentua da. Tik-tak. Plan osoa errepasatu dut nire konplizearekin, azkenekoz. Hilbeltza bekaren irabazlearekin solasaldia ea lotua dagoen galdetu diot. Baiezko erantzun dit. Koldo Bigurik Maximo Carlotoren Arrivederci Amore Ciao nobelaren itzulpen aurkeztuko digu. Euskal Gaizkileen podcasta ere izpide izanen omen dugu. Beñat Jatxen Bareken solasaldia prest dagoela konfirmatu dit. Marga Andurain Espioiaren solasaldia ere etxia. Hain izen Madaregak gidatuko duela. Aste ondarrerako Marian Fernandez eta Koldo Almandoz prest daudela. Ondarraoaken sekretuak kontatuko omen dizkigute. Bapatean, soinu batek erne paratu nau, beharrik, hilbeltzak ideak dira. Bazkariaren gatik galdetu diet, garrantzitsua. Erratzuko elkartean izanen dela konfirmatu didate. Itxaro Bordaren Eurizitalari esker liburuaren aurkezpena ere lotua dutela aitortu dute. Txoferra erotzen hasia da. Erloju bat aditzen omen du bere buruan. Hilbeltzaren atzera kontua dela erranaz agurtu ditut biak. Susmagarrien gaua ere prest, erratzun izanen dela, larun bat arratxean. Itzuli beltza berriz, iruritan hasiko dugula, igandean, eta arratxean, Frankenstein ikutun musikatua. Dena prest dagoela erraten ditaldiero. Hilbeltza, lertzera doala.